UNESCO argigorria piztu du eta euskara arriskuan dauden hizkuntzen artean sailkatu du, datuak lortu diren munduko beste 2470 hizkuntzekin batera. Hizkuntzak 5 multzotan sailkatu ditu eta kolore bat eman dio egoera bakoitzari. Zuriak egoera zaurgarria edo vulnerablea adierazten du. Horiak arriskua, laranjak arrisku nabarmena, gorriak arrisku larria eta beltzak hizkuntza desagertu egin dela. Baina kontu hauek guztiak Itziar Idiazabalek argituko dizkigu. Sailkapen horietara iristeko zein dira aintzat hartzen diren faktoreak edo aldagaiak? Batetik dago belaunaldien arteko transmisioa, hiztun kopurua, ze gauzetarako erabiltzen da hizkuntza hori, estatu edo erakunde ofizialak ze babes edo ze laguntza eskaintzen dieten, zein den hiztunen jarrera edo komunitate beraren jarrera bere hizkuntzarekiko. Faktore horietan nabarmenki bat da garrantzitsuena sailkapen hori egiteko, eta da belaunaldien arteko transmisio horren egoera. Eta horren arabera gure hizkuntzan ere oso ondo bereizten dira gauzak. Hegoaldean transmisioa bikote euskaldunetan oso ondo egiten da, ia ehuneko ehunean transmititzen da. Bikote mistoetan ere, alegia bat euskalduna eta beste erdalduna denean, ia ehuneko 80 edo dela uste dut. Eta hemen hori hegoaldean oso ongi mantentzen da edo bultzatzen da. Aldiz iparraldean ez da horrela. Bikote biak euskaldunak izan da ere leku askotan galdu egiten da, ez da hizkuntza hori transmititzen.